txertoaren edo gripe arruntaren aurkako txertoaren kanpainaren, edo txertatze kanpainaren hasiera honetan, gero itzuliko gara, txerto kontu ez hitz egitera, gero itzuliko gara Nafarroko kontuei buruz ere hitz egitera, baina una dagartzen beste kontu batzuk ere aletu nahi genituzke, eta elkarrizketarekin hasiko gara, ekonomia eta lan kontuak hartuko ditugu, gaur Mitxel Lakuntzarekin, sindikatuaren idazkari nagusiarekin, Lakuntza jauna, ongitorri Euskal Telebistara, eta heldu nahi nioke hasierat elkarrezetan behintzat atzo esan zenuen kontu bati. Eta Europako funtsei begira jarrita, esan zenuen Europako funts horiek, tenakara begira, eta jazen bat diru hartuko duen erakunde bakoitza, izan publiko, izan pribatu zai dauden horretan, esan zenuen multinazionalentzat laguntzak direla. Eta aipatu ere, Petronor eta gure ametza, Petronor eta Iberdrola ere aipatu ziren, eta denoi gainera burura atozkigu, azken aldian, horri buruz itzein dulago autonomia erkidegoaren kasuan, ez? Zergatik ez da egokia esaterako multinazional hori, izan Petronorri, Repsoli kasu honetan, edo izan Iberdrolari, Europako funts horiek ematea? Bueno, horre, esan behar dena da, guk atzoko prensa horreko honekin nolabait ere ekarpen bat egin egin nuen, ez? Hemen espektatiba sortu da, eta ematen du, ez dakit, Europatik etorriko zaigula milioi zaparra bat, eta funtso horiekin konponduko ditugula hemen dauzkagune arazoak, ez? Eta batzu esaten genuena zen, oso oinarrezko kontu bat. Diru hori, esate bateako ez dela izango osasungintzara edo hezkuntzarako bideratuko den diru bat, ez? Eta etortzen baldin bada, mesede zehatz batzuetara edo interes zehatz batzuetara bideratuko dela. Eta hortan esaten genuen, Iberdrola, HT edo Petronorre bezalako proiektuek hartuko dutela diru hori bere gain, ez? Eta esate bateako, adibidez, oso agerikoa da Iberdrolaren kontua, ez? Aurreko astean, nolabait iragartzen zuen 1400 langile kalean utzi ditzakela, despeditu ditzakela, eta Eusko Jaurlaritzak sartu zerrenda batean, funtso horietatik transferentzia horiek jasotzeko, ez? Berez gure ustez, hori, guztut egin behar genuen kontu bat zela, hori, nolabait ere egia kontatzea, horiei buruz, esatea zer dagoen funtso horien atzek aldean zein interesak dauden, ez daudela, hori osakidetza, residentziak edo bestelako zerbitzuak indartzeko, baizik eta... Laguntzoren definizioan ere ez dago, ez? Ekonomia berdea, digitalizazioa sustatzeko dira, zain beste hezkuntza edo osasungintza, baude beste laguntza batzuk, beste hildo batzuk, agian horra iritsi ditezkena, baina funts hauek berez Europak ez dio horretarako direnik ala bai. Esango nuke ez diela horretarako, eta ez diela ere esaten duten horretarako ere izango. Hau da, besteak beste esaten da hain handi batean izango dela transizio ekologikoari laguntzeko, ez? Eta guk ikusita hor AHT bezalako proiektuak daudela, ez dakio non dagoen transizio ekologikoi. Eta gainera beste kontua da, esaten da, izango diela martxan ja dauden proiektuentzako, ez dira proiektu berrientzako izango, ez? Berez oso agerikoa da, hemen Europak nolabait ere bideratu dituen diru horiek multinazional horietara joango diela. Hori da egin dena, ez? Eta gure ustez hemen eman beharreko pausa bestelako batzu dira, ez? Eta hori da atzo salatu nahi izan genuna. Eta nola ekidin multinazional horiek dirua jasotzea, gure ekonomiaren trakziorako enpresa nagusia baldin badira. Orduan, nork jaso behar du, nork egin behar du lidertza hori, berez badute dagoeneko enpresa hori lidertza bat gure ekonomian, nork egin beharko luke orduan lidertza? Oso agerikoa da, ere bai, hor proiektu hortan kanpoan gera daitezken proiektu batzuk. Ez adibidez, gure unibertsitateek planteatzen dituzten zenbait ikerketa, zenbat proiektuak, horiek ez dira sartuko hor. Zuzenduta dago batez ere, enpresa handientzako. Eta nik uste dut hori oso agerikoa dela. Eta gero bestalde ere badago ere, gobernuek dakaten ahalmena motor publiko bezala enplegua sortzeko eta enplegu batzuk bideratzeko. Esaten dugunean hemen impulso publikoa behar dela eta administrazioak badutela gaitasun bat, ez, merkatuan jokatzeko eta lidergo publiko horretatik ere enplegua sortzeko, hori ez da hemen babesten dena. Baizik eta enpresa zehatz eta handi batzuen mesedetara ari dira. Baina etorreta Iberdrola eta Petronorrera etorreta, ez? Batek sare elektrikoa digitalizatu nahi du, eta besteak, Petronorrek kasuanetan, hidrogeno korridore bat eratu nahi du. Hauek, ekonomia eraldatzeko proiektuak ez dira, proiektu interesgarriak etorkizunera begira? Hori izango da, nahi dutenaren zati bat. Uste dut gaur egun Petronor bezalako enpresa bat, ez dagoela, esango nuke bereziki, transizio ekologiko hortan sartuta.
baizik eta esango nuke guztiz kontrakoan, ez? Nik uste dute kutsaduraren mapa hori ikusten baldin bada, badakigu hemen enpresek kontaminatze dute beste baino gehiago, ez? Eta guk esaten duguna hor transizio bat egin behar dela, baina gure ustez ez dago transizio, osan diote hemen musika bat jarri dute martxan, ez? Eta musika hortan esaten da, ez? Hitzarmen berdeak, transizioak, eta alako gauza, baina hor ez dago benetako almenik horri bultzada bat emateko. Transizioaz, interesgarria da, Emiliano López Atxurra berak, pasaren astean Radio Euskadin esan zuen elkarrizketa batean, Petronorreko presidentea da bera, esaten zuen, datorren hamarkadan egin beharreko aldaketak aurreratu egin ditu pandemia honek. 10 urte lehenago, egiten ari gara, aldaketa horiek, saiatzen ari gara, eta horrek tensio bat sortzen du. Zuk ze tensioz nabaritzen duzu industrian zentzu horretan? Ados nago esaldi horrekin, nik uste dute aurreratu duela, eta hemen behar batzuk baldin genituen, behar horiek orain agerikoak geratzen diela, ez? Eta tensioa hemen nonbait ikusten ez bada, gure irakurketan da administraziotik. Lehen aipatzen dizun, guretzako administrazio publikoak motorra izan behar diela hortan. Baliabide asko kudeatzen ditu administrazio publiko batek, eta hortan jarri behar ditu, eta bere ardatz eta bere hildoak martxan jarri behar ditu. Eta hori da, guk adibidez ikusten ez duguna, Eusko Jaurlaritzari, Nafarroako gobernuari kritika egiten diogunean da, batez ere ikusten ez dugulako tensio hori, ikusten ez dugulako berrikuntzarik, ikusten ez dugulako idei berririk. Eta erreparatzen badiogu adibidez, gure ondoan dauden herrialde batzuei, batzuk ez zain ondoan, baina adibidez Alemania bezalako herrialdeak edo Frantzia estatuak ebai, egiten duena, martxan jarri dituzte ekimen batzuk, transizio horiek gauzatzeko, paradigma batzuen aldaketaren aurrean gaudelako, beste autogintzan, ez? Eta zer egin dute, funtsa publikoa jarri dituzte martxan, besteak beste ere bai, kontrola hartzeko zenbait enpresena, enplegua salbatzeko, eta martxan jartzeko ekimen batzuk, hemen ikusten ez ditugunak, hemen ordea ze egiten da, propaganda asko, astero iragartzen da plan bat, berriztu plana, ez dakizer, beste ataula, egun edo zerbait, eta gure ustez hemen egin nahi dena da, sensazio bat eman, gauzak batzuk egiten nahi dela, baina horren atzakaldean oso gutxi dago. Hemen almena neurtzen delako inundi batean aurrekontuen bitartez. Eta aurrekontuei erreparatzen baldin badiogu, hemen gobernuak behin eta berriz zabaldu nahi duen mezu bat da, ez dagoela prest aldaketa fiskal bat egiteko. Hori behin eta berriz esaten zaigu hemen. Eta aldaketa fiskalik ez baldin badago, hemen ez da baliabiderik gehiago izango behar ditugun erronka horiei aurre egiteko. Desagertu da fiskalitatearen aldaketaren eztabaida hori, egon izan da, nik uste dut egon izan dela, agian Jaurlaritzan aldetik, Jaurlaritza sostengatzen duten alderrien aldetik ez da, nolabait ere, pauso zehatzik emateko borondaterik hartu, hemen itxasatu txabera izan genuen bere garaian ere, baina desagertu da eztabaidatik, gauden egoeran egonik aldaketa fiskalik egin behar denik? Bueno, ez da egiten noiz baita egon behar zen bezala, Guztute gu behintzat sindikatu behin eta berez insistitu dugu ontan. Kritikoak izan gara bai gobernuarekin eta bai ezkerreko alderdiekin, gure ustetan ere ez dutelako behar bezala nolabait ere erdigunean jarri eztabaida hau, baina gaur egun nik uste dut areta importanteagoa dela eztabaida horri aurre egitea edo heltzea hobe esan da, ez? Zergatik, leheno aipatetuen gauza batzuk, behar, batez ere bi kontuengatik. Batetik, enpleguan ere eta leheno aipatu ditugun paradigma horien aldaketai aurre egin behar zaiolako, aurre egin behar diolako hemen egin behar din aldaketa eta transizio horiei, bat eta hori enpleguarekin oso lotuta dago, hori da bat, eta bigarrena da, osasungintzan eta halako eta zerbitzu publikoetan oro har dagoen egoerarengatik. Eta begibistan dago, hoi indartu behar dela. Eta nola baitere COVID-ak o pandemiak agerian utzi joen kontu bada, hori lehendabiziko lerro hortan dauden langileek eskatzen dutena, ez? Osakidetzakoak, edo residentzietan, edo hezkuntza bera ere ikusten ari garena. Eta guk hemen Euskal Herria konparatzen baldin badago Europarekin, horre daukagun diferentzia bada, gure gastu soziala eta gure zerbitzu publikoak.
askoz egiten dugun, hemen inbertsioa askoz bajuagoa da, Europarekiko konparaketa hortan, ez? Orduan berez, bi gauza behar dira. Dirua behar da, enpresa batzutan sartzeko, enplegua babesteko, eta bestalde ere bai, zerbitzu publikoak indartzeko. Eta eredu eraldatzaile batzutara begira, lehen aipatu dituzu Nafarroko Gobernua eta Eusko Jaurlaritza, esango zenuke berrikuntzaren lidertza sektore pribatuan utzita daukatela? Bai, oso algerikoa da. Bai. Diote hori da faltan botatzen duguna, lidergo publiko bat. Lidergo publiko bat aurre egiteko, horri, diote, enpleguari aurre egiteko eta zerbitzu publiko horiek babesteko eta indartzeko behar bezala. Enplegua esan diazu, deslokalizazio garai o deslokalizazio arriskuen garai batean sartuko gara berriz ere, eta badaude pare bat adibide, Gestamp, Agian, Siemens Gamesa oso ageriko adibidea, baina Gestampeko enpresekin ez dakik gertatuko den orain, deslokalizazioa da mehatxorik handinetako bat, momentu honetan enpleguarentzat? Bueno, ziurgabetasun handi hontan ezin da zer deskartatu. Ez, nik uste dute arriskuak asko dira eta gaude, nolabait ere txerto horren zain, nolabait ere egonkortzeko lan merkatua ere bai, ez? Baina deslokalizazioekin bai ikusi ditugu, bai Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere gertatzen nahi diela alako gauzak. Eta egia da, enpresa batzuk ere aprobetxatzen dituzte alako garaiak egiteko egin behar zutena, edo nolabait ere aurre ikusten zutena, ez? Baina nolabait ere, noiz baitere heldu barko zaio hemen Nafarroan ustute planteatzen ari dela alako ekimen bat, baina deslokalizazioaren inguruko lege berri bat behar da hemen. Jakiteko diru laguntza horiek nola ematen diren, zer eskatzen zaien enpresa horiei eta zen nolako babesa izaten dugun enpresa horiei diru publikoa ematen diegunean. Eta funts publikoa Europatik datozen ere, antzeko oinarri batek beharko luke, lege bateko beharko luke esaterako izten duena diru funts hauek jaso dituenak hainbeste urtean ez du kaleratzerik egin beharko, do konpromiso hartu beharko du hainbeste lagun kontratatzeko dantzeko testuingurua sortu beharko litzateke? Bueno, funts horiek ez dute hori, baina bai duten adia oso zehaztuta daude eta oso exigenteak dira lortu behar dien helburuekin. Eta helburu horiek lortzen ez baldin badira, bueltatu beharkoa diru hori. Orduan, tentu handi zibilik beharko eta enpresa batzuk. Berme nahikoa ikusten duzuzuk funts hori orduan? Berme nahikoa ikusten? Bueno, berme baino gehiago, nik uste dela hemen Europatik dagoen exigentzia bat transferentzia horiek egiteko. Eta esateko ere nolabait ere, ez diela diru iturri erraxak izango hainbestentzako. Eta hori nolabait ere, aipatzen dut orain kontrapuntu bat bilatzeko dagoen espektazio horri edo lehen aipatzen nuen horrekin ez ematen duen hori ez dakite milioi zaparra bat izango dugula eta oso erratxi eroriko zaigula hemen diru hori ez. Laguntza jona fiskalitateaz pixkat hitzein dugu, zurrumurru moduan egon izan den hartaz, baina soldataren jaitsierare egon da. Zurrumurru moduan edo, horre izan dira bilera batzuk eragile desberdina Jaurlaritzarekin ere egin dituztenak, Mendi Andrearekin esaterako, eta Confebaske esaterako bilera hortatik irteran, esaten zuen, lanpostuak haiei utzi nahi baldin mazaie bintzat, agian soldatak ere jaitsi beharko dira. Zurrumurru hau desagertua dagoeneko, orain isil txamarko da azkeneko pare bat ikastean? Zurrumurru hoi patronalean klasiko bada. Bere argudioen artean, soldaten jaitsiera klasiko bada, ez behin eta berriz reskatatzen den argudio bat, ez. Hemen behar bada, larriena da, Eusko Jaurlaritzak berak ere bat egin duela argudio horrekin. Hori da hemen ulertezina dena, ez. Gobernu batek esatea hemen soldata jaisten konpontzen diela gauzak, eta enplegu gehiago sortzen dela soldata jaisten, eta oso kontra gaude halako erabateko oposizioa dugu halako neurrei justo kontrakoa lortzen dutelako. Soldata jaisten baldin badia azkenean enplegua ere desagertzen da. Eta oso agerikoa da, adibidez, UGT bezalako sindikatuek egiten duten honen defensa. Nolabait ere soldatak jaitsi behar diela, eta gero Gipuzkoako metaleko hitzarmenean mai gainean dugunean 10% igoera esatea ez dutela sinatu behar. Nik uste dut hemen logika sindikaletik ere gauza batzuk ies egite dutela. Jaurlaritzari buruz, badirudi,
sailburuekin bilera gertatzen dira, ez? Baina, eta argazki agian berria da, persona berria daude, argazki horretan, sindikatuak sailburu berriengana bilerara doaz, eta horretz egiten da, betiko kontuez, marko askorik aldatzen ez delako. Akordiotik oraindik ere urruti, ze gertatzen da Jaurlaritzarekin eta sindikatuekin harreman horretan? Bueno, pasatzen dena da, adibidez, azkenengo 4 urtetan, gobernuak erabaki bat hartu zuela, eta izan zen sindikatuarekin, gurearekin behintzat harremanik ez eukitzea. Hori da pasadena, azkenengo 4 hilabetetan. Tapia sailburuarekin, adibidez, orain dela 7 urte, egin genuen azkenengo bilera, gauza hauek aldatzen ari dira orain, norbaitek pensatzen dut, Jaurlaritzaren inguruan dabiltzen asesore horietako bate pensatuko zuela, gauza bera egual egin dezakegu, baina guazen jendearekin biltzea, ointza guazen entzutea ber batzuk zer esate duten, ez? Eta hemen aldatu dira behar bada formak edo itxurak, baina muinean, fondoan arazo berdina du, politikak ez diela aldatzen. Badirudi Tapia sailburuari bilera eske ari zara. Bai. Bilduko zinateke? Bai. Eta mai gainean ze jarriko zenioke? Bai, eta bildu gara, osan nahi dute bildu gara Idoia Mendiarekin, Javier Hurtadorekin, Bildarratzekin, osa diot, gaur egun, ja ez gaude egoera hortan. Horregatik ez dut hor aldaketa bat egon dela. Baina Tapia sailburuarekin bildu gabe jarraitzen duzue? Ez, bildu gara, okerrezpa naiz, bai, astontan, aurrekoan, bai. Osa diot, ez daukagu inongo arazorik gaur egun biltzeko. Horregatik esate dut hor aldaketa bat egon dela. Baina aldaketa horrek ekarri beharko lituzte beste gauza batzuk, eta hortan da batez ere disposizio bat akordio batzuetara iristeko, eta sindikatu honek behin eta berriz esan du, prest dagoela akordio horietara iristeko behar ditugulako, langileek behar dituztelako akordio horiek, ez? Lan osasunean, enpleguan, eta zer esanik ez, arlo publikoan, ez? Eta hori da bilatzen ari garena. Baina ikusten duguna da oso posizio, nola baitere, oso posizio antisindikala duela gobernu honek. Akordioetan esaterako, Bildarratze sailburuak, baliozko zerbait moduan jarri zuen pasaden astean, mai sindikalak hezkuntzaren baitan, 4 mai sindikal behintzat eratzea eta haietarako deia egitea. Abia puntu hona datorren asteko bilerarako 4 mai sindikal horiek, 4 mai sektorial horiek ondo esan da, egotea? Bueno, ez da guk entzun nahi genuena. Hemen bilerak egitea oso ongi dago, eta aldu behar diegu sektorialki dauden erronkei, baina hemen guk faltan botatzen duguna da planifikazio integral bat. Eta hezkuntzan gertatzen den guztiari aurre egiteko. Ikastetxeetan gertatzen denari, baina goitik bera. Esan nahi dute jantokiak hartuta, protokolo guztiak hartuta, ratioak eta behar dien ordezkapen guztiei aurre egiteko. Eta egia da sailburuak gauza bat onartu duela, baliabidea jarri behar diela. Hori gauza berri bada, orain arte esaten zidutenean zen kasi, aurre egin behar geniola honi baliabideri jarri gabe. Behintzat onartu dute orain baliabideak behar diela. Oain guazen ez da baiatzea ze baliabideak dien horiek, eta ratioa jaitsiko dien, eta aurre egingo diogun. Ze pasatzen nahi da hemen, azkenean noren bizkarren gainen erortzen nahi da orain esforzo guztia. Irakaslegoa eta gero ere ikastetxetako zuzendaritzak. Hoiek dia, hau salbatzen adibidienak, protokolo berria daude, lan gehiago daude, gauza gehiago egin behar dia, eta medioak ez dia jarri, ez da hori pasatzen nahi dena. Gaur egun salbatzen nahi dela irakaslegoa eta zuzendaritza hori esker. Eta aldi berean, Jaurlaritza datuak plazaratzen ditu, eskoletan COVID-a daukan intzidentziaren ingurukoak, intzidentzia baxua dela esaten du datuetara etorreta, eta nolabait ere, bi bertsio kontraria hartzen dira, agian, ez? Sindikatuak diozue, baliabide gehiago behar direla segurua izateko inguruna, baina gero datu begiratuta, ez dirudi kutsatze asko dagoen ibintzat eskoletan, ez? Hor, sindikatuek kontraesani badaukate? Ez bat ere, ez. Lehen osaten izun, zergatik ateatzen nahi da hau. Noren esforzuarekin, noren bizkar gainean erortzen nahi da hemen, zama hoi, irakaslegoaren gainen. Hori da esaten ari garena. Eta hemen kontuz eta tentu zibili behar dugu, irakurketa batzuk egiten direnean, ez dakigulako gaina urrengo astean nola egongo garen ere. Eta nik uste dut beti, tentuz orain ez dute mediku bat egiten zeniotela elkarrizketa eta ala esaten zuen, ez? Uste dut hemen egiten den guztia gutxi dela, ez? Eta hori esaten ari gara hemen ere bai, ez? Eta protokoloa jarritia, inongo planifikazio hori gabe, ziote, eta mai gainen jarri dugun gauza behin eta berriz izan da hori planifikazio integral baten beharra. Hori da faltan bota duguna hasieratik, ez? Eta gaur egun gehiago pasatzen ez baldin bada da, batez ere, hori nolabait ere ikastetxek egite dutena, aldutena, eta asko da,
Baina hemen konponbidea zen daiteke izan ikastetxe bakoitzean uztea bere ardura, ez? Hemen ardura orokorra da administrazioarena eta salburutik hasten da ardura hori. Lan istribuez eritzei nahi nuke, sindikatu ondatuen arabera, 53 hildako gondira urten lan istribuetan Hego Euskal Herrian. Urriaren 13 arteko datuak, gaur arteko datuak horiek dira. Iaz berriz, 56, baina urte osoan. Eta ez dugu aztu behar, aurten beste aldagai bat ere badagoela, eta da, ekonomia jarduera asko jaitsi dela, eta barne produktu gordina, unuka 10 txikiago izango dela, urte honen bukaeran, aurreikuspene dioten bezala, ez? Baina hala ere, 53 hildako iaz baino, momentu honetan, 7 gehiago. Datu honek zer esaten du? Errealitatea deskribitzen du. Eta errealitateari erreparatzen diogunean ze ikusten dugu oso edatua dagoela gure lan merkatuan prekarietatea. Eta hori da behin eta horri salatzen dugun kontu bat. Ze pasadamen izan dien azkenengo legeak eta azkenengo lan erreformek hori bultzatu dute. Prekaritatea, behin-behinekotasuna eta alakoak eta subkontratazioa eta soldata bajuak. Hori da elementu bat. Bigarrena da, enpresa askok ez dutela inbertitu beharko luketena. Bigarrena. Eta hirugarrena da, inspekzio gutxi dagoela. Inspektore gutxi dago eta inspekzio gutxi egiten dira. Eta hiru gauza horiek lerrotzen baldin badia, hor dago ondorioa. Eta konponbidea hemen oso erraxa da, eta horregatik ere bai hemen ere administrazioaren papera oso garrantzitsua da. Guk behin eta berriz esan diogu Eusko Jaurlaritzari handitu behar dela gaur egun dagoen inspektore plantilla hori. Ez dela nahikoa dugunarekin, eta enpresa batzuk, eta batez ere geizki egite dituzten horiek, nolabait ere somatu behar dutela, norbait ondoan dutela, vigilatzen edo zorroztasuna falta da. Hori da, bai, baliabideak, zorroztasuna, eta batez ere legea aldatu behar da. Subkontratazioarekin bukatzeko eta behin-behinekotasun horrekin bukatzeko, ez? Eta oso agerikoa izaten da, hori normalean patroi bat izaten da, ez? Lan istripoien atzekaldean eta beti dago lan prekaritatea. Gogan daukatu hain da gutxi epaiketa bat izan genuen Alemanian konstrukzioan eraikuntzan zebilen enpresa bat hauntza joan zen, langile bat erorien zen, hil egin zen, eta salatu egin genuen eta hemen egin zen epaiketa bat Donostino Gerezpanaiz, eta testifikatzea joan zen langile bat, bere ondoan zegoen beste bat, ez, Euskal Herri joan ziren hauntza lania, ez? Eta esaten zioten, baina, bueno, nola igo zineten ara, ez? Eta langile honek erantzun zuen, lana behar nuelako. Hori da pasatzen dena. Ez da, enpresa asko probesten diela gauztalako egoera eta desesperazioaz eskatzeko langile batzu egiteko egin behar ez lituzketen gauzak, ez. Pasaren ostiralean eta bukatzen joateko Mikel Arana izan genuen gurean, Espainiako gobernuaren jokoaren antolakuntzarako zuzenaren nagusia da bera, eta ezker anitzetik datorren kida ere bada, hemengo politika eintzan urte asko pasa dituena. Eta hausnarketa bat egiten zuen sindikatuen antolakuntza gaitasunaz egoera honetan eta eragite gaitasunaz. Mikel Arana entzun. Bizitzan ari garen egoera notan non telelana gero eta gehiago inposatzen ari den, egoera, eredu industrialak erabat aldatzen ari diren, industriala bat ahultzen ari den gero eta individualiagoak garen egoera honetan, sindikalismoaren etorkizuna nola ikusten du. Zeren etzako, nik akaso, oraindik ere oso zarra ez nahi, baina nahiko klasikoa bai, eta langileriaren batasuna erabat ezinbesteko eritzen zait, langileriaren alde egiteko. Eta gero eta zakabanatuagoak baldin bagaude, ea nola lortu behar duten lan sindikal hori aurrera eramatea. Ekintza sindikala beraz, telelanaren giro individual horren baitan, ez? Bai, horre, nik uste telelanaren inguruan gertatzen den kontu bada, nola ere langilea ere isolatzen dula. Ez hori da errealitate bat, ez? Eta guretzako hori arazoa da. Arazoa da, enpresa askok ere bultzatzen dutelako eredu hori. Nola ere sakabanatu nahi dituzte beraien langileak. Beste sektore batzutan ere gertatzen zaiguna. Diot hemen ere egunero sindikatu honetako zenbait militantek eta zenbait arduradun joaten di etxez, adibidez garbiketako langileak bisitatzen, portala garbitzen ari dielako, eta sindikatuako arduraduna joan behar dia banan hoien gana, ez? Da guretzako gertutasun hori oso importantea da, ez? Eta horregatik nik uste dut bilatu beharko diela formulak hori, mankomunean jartzeko langile horien
beharrak, ez? Gutxi gora bera ere, orain kolektiboki eskatzen dien gauza horietia, adibidez, pilotariekin gertatzen ari dena, ez? Ez diazu galdetu, eta aprobetxatzen galdetu garrin zuen, demurare larri. Baina eske, honekin urratzen zaite. Baiko enpresan, 20 pilotaritik 15 greban daude. Hoxe, bai, ez? Eta nolabait ere, kanpotik ere ikusten zen, nolabait ere lan harremanak hor nahiko individualizatuta zeudela, ez? Eta pilotariok esan dute, ez? Guk elkarrekin aritu behar dugu hemen. Behar kolektibo batzu dauzkagu, eta elkarrekin arituko gara talde bezala gure interesak defendatzeko, ez? Eta hori da egiten ari diena, ez? Eta telelanarekin ere gertatzen dena da, alako gauza bat, bilatu beharko ditugu zirrikituak eta bilatu beharko ditugu guneak langile horiek ere batzeko eta elkartzeko gure etorkizuna eta sindikalismoaren etorkizuna hortikan doalako, ez? Gertutasunetik eta kolektibo horiek sendotzeko eta alduntzeko. Azken eta pilotari buruz galdetuko dizut, greba eskubideaz, ez? Nolabait ere bikote bati Agirreta Albizuri, 22 hutseko markagailua ezarri diotelako, ez zirelako agertu binakako pilotaren semifinal horretara, ez? Zergatik urratzen da hor greba eskubidea? Bueno, galtzen dutelako aukera bat, final bat jokatzeko. Eta legeak diona da, hemen eskubide batzuk daudela, eta zuk ezin dituzula eskubide batzuk galdu, greba egiteagatik. Naiz eta enpresak ez dion hori ukatzen. Alegia, hirugarren bat, epaile bat dagoen, hori erabaki duena. Ez da enpresa, ez da baiko pilota erabakitzen duena 22 huts galdu duzu, baizik eta hirugarren bat. Hala ere, greba horren ondorioz, naiz eta enpresak ez urratu eskubide hori, urratuta dauzkate horren. Epaitegian ikusiko da, gero azkenean ardura zeinena den. Baina hor, epaileek asuntan, erabaki bat hartu dute. Eta hori zen bertan bera uztea eta galdutzat ematea partidu hori. Eta hor ja, bi pilotari hauen eskubiak urratzen ari dira. Eta horregatik joko dugu epaitegietara, norbaitek esan beharko du, ia egin duten hori ongi dagoen, ez? Eta ikusi beharko da, eta zenolako prozesu juridiko baten aurren gaude, hor helegiteak egon daitezkelako ere bai, eta guk eskatu duguna orain da, esaten dena neurri kautelarrak, ez? Eta hori argitu arte, eskatzen ari gaena da, atzeratzea finala, ez? Hor nolabait ere, hori delako argitu behar den lehendabiziko kontua, ia urratu den bi pilotari hauen eskubidea, eta gu konbentzituta gaude hola izan dela. Galdetzen zuen, pasaren ostiralean, gure mailan ere pixka dago eztabaidarako kontua izan zelako, ez ziolako nolabait ere baiko pilotak ukatzen hori langilei, finala jokatu zina baizik da hirugarren batek, independiente batek edukatzen ziolako, eta horregatik egiten izan galdera hau. Bitxe laguntzela sindikatuaren idazkari nagusia, estimatu dago Euskal Telebistara etorri zena, eta nahi duzun arte, ben izango gara. Eskerrik asko zuen. 10:05 minutu, kontu gehiago gripearen txertaketaren kanpaina hasi berri dugun honetan, berriz ere, hainbat lekutara begira jarriko gara, txertaketa hori dagoeneko hasi direlako, Xabi. Hori da Iban, joan den astean, zaharren egoitzako egoiliarrei jarri zitzaien, baita osasungintzako langilei, eta gaurtik aurrera arriskutsuak izan daitezken pertsonei. Alegia, 75 urtetik